Bi hitzetan. Bueno, alde batetik esperimento bat eta bestetik fusioa nasketa, ezta. Fusioa hiru konpainia ezberdin batu garelako, nolabait uztartu ditugu hiru diziplina ezberdin. Gehi laugarren bat beste astutzen zaiguna, hain zuzen ere Jon Muñoak zuzenean egiten dituen irudiak, dantza, kantua eta musika, ezta. Orduan, hori izan da aurreneko, niretzat hostoak guzti horren batura baino gehiago da, ezta? Ez dira hiru konpainia bakarrik, baizik eta hiru konpainia horren artean sortzen den ikuskizuna, energia, sinergia, hori izan da hostoak. Eta beste alde batetik esperimento bat, elkarren artean ezagutzen gendulako, baina sekula ez genduen lan sakon bat egin, ezta? Orduan, horretarako nolabaiteko, elkartze, sorkuntza prozesu jakin bat eduki du, eta pixkat. Aurreneko estreno eguna oso potente izan zen, ezta? Kursala betea ikustea, esperimentu bezala hasitako lan hori, lanketa horren ondori iristen zera, baina beti da aurreneko aldi hori, beti dago beldur hori, nolabaiteko intriga hori nola funtzionatuko den, nola aterako den. Eta geroztik nolabait ere espektakuloa aldatu, aldatu da, baina batez ere